Gure lurraldea osatzen duten paisaia ezberdinak antolatu, babestu, kudeatu eta balioan jartzea. Hauek dira Eusko Jaurlaritzak martxan jarri dituen paisaien katalogoen helburuak. Katalogoek balio izango dute, besteak beste, paisaiaren diagnosia egiteko, interes bereziko paisaia eremuak identifikatzeko, paisaia orain ezagutzen dugun moduan eraiki duten jarduera, erabilera eta bestelako prozesuak zeintzuk diren ikertzeko eta kalitatezko helburuak zehaztu eta lortu ahal izateko neurriak zeintzuk diren finkatzeko.